Egunon eta ongi etorri guztioi. Andre Mariaren jai nagusienetako bat da gaurko. Jai giroa ospatzeko bidue. Maria Fedelu handia, Jesusen lehen jarraitzailea. Naiz eta bere semea pedazioa gaitzetsia eta kondenatu izan, haren ondoan egoten ama. Kristo berrizkoaren lekua. Eliza espirituari ongi etorri egin dion emakume. Maria jainkoa bat duen fedeaz, Jesusekin nola batekin erakutzea. Ospa dezagun gogoz gure sinismenaren festa. Buenos días, hermanas y hermanos. La Iglesia celebra hoy una fiesta profundamente arraigada en el alma de muchos de nuestros pueblos. La asunción al cielo de la Virgen María. La sabiduría del pueblo fiel ha sabido captar la importancia de esta mujer, Madre nuestra y espejo de los creyentes. Con inmenso gozo vamos a dar comienzo a nuestra celebración. Así es, saludo a todos.
egin dezan protoiz. Jaiko ala guztiok bekieneko zeruko ospika erabat zenuen gorputz eta anima, Maria Virginia sortzen zendean, zure semearen ama. Eguzko goiko otasunak ginenetzak eta beti, harekin batean zeruko ospika egitsen zuen, zure seme Jesucristo jaunen bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jaiko zerrek izugaita, gizati eta gizati guztietan. En la primera lectura, el autor sagrado nos presenta un cuadro donde la figura central es una mujer. Todo confluye y contribuye a resaltar su importancia. Apokalipsia irekitzen jainkoaren santutegia zeruan, eta haren hutsa agertu zen santutegia. Seinale haundi agertu zen zeruan. Emakume bat eguzkiz antzia, ilargia, ilaztia eta 12 izarreko koloreburuan. Haurdun zegoen eta erdiginez eta haurgintzako oinazez garrasika ari zen. Beste seinale bat ere agertu zen zeruan. Eren zure gorri handi bat, 7 eta 10 adar zituena, eta buruetan goroi bana. Bere izatzez, zeruko izarrez erena, arrastakak eta lurrera jautzi zuen. Eren zugea aurra izateko zegoen, emakumearen aurrean gelditu zen, jaio orduko semea iristeko. Emakumean semea izan duen, herri guztiak burdinazko makilaz gobernatuko dituena, hartu zuen zuten semea eta jabekoren tronueraino eraman zuten. Emakumea berriz, basamortuka egin zuen inez. Han lekuan prestatu bat zion jaiko. Orduan ahots handia entzun nuen zeruan esaten. Orain etorriko dira gure jaikoren salmamena indarra eta bereza, eta beraren esia zen agintea. Jauna esana. Eskerrak. En la segunda lectura, el apóstol Pablo nos recuerda que Cristo es el principio y el final de todo. Él es el principio y el final de nuestra vida. San Pablo apostoloa Korintotarren egindako lehenengo gutxunetik zenide hau. Kristutan Kristo eren aldetik, heriotzati Kristuko direnetan lehentzu du. Izan ere, heriotza gizon baten bidez etorri zen
y exclusiva
de esperanza, de fuerza, de gozo. Y en concreto, hoy celebramos una realidad que el Papa Pío XII quiso declarar como dogma en el año 1950. Y es que María está en el cielo en cuerpo y alma. Eso es lo que declara Pío XII como dogma. Digamos que a diferencia de los demás asuntos que están en el cielo, que estarían solo en su alma, mientras su cuerpo espera la resurrección de la carne que decimos en el cielo. En el caso de María quiso Dios darle este privilegio para que el cuerpo que dentro de sí había llevado al Salvador no conociera la corrupción, la podredumbre del sepulcro. Unos históricamente lo han explicado, digamos, como la dormición de María, que murió, no vio morir, otros ya que dicen que murió y resucitó al momento, y por estar en el cielo, en cualquier caso, el dogma es que está en el cielo en cuerpo y alma. Guretzako, sinistu dutzako, lehen esaten bezala, Ama Birjinaren festa guztiek beti izan behar dira ederrak. Eta Ama Birjina ospatzeak gogora ekarri behar digu bere toki ezinbestekoa gure bizitza normalean, gure bizitza fisikoa, gure bizitza biologikoa, ama ezinbestekoa bezala, gure bizitza espiritualean hala da guretzako Ama Birjina. Gaurkoan, gainera, festak honekin dugu dut, nola gogorazten digu edo gonbidatzen gaitu gora begiratzera. Itxaropena, zerua, jainkoaren presentzia, jainkoak eginak edala, jainkoak maite gaituela, guzti hori gogorazten digu, sentiarazten digu gaurko festaduko honek. Eskatzen diogu, zeruko gure amari, bere bitartekaritzatik sentiezadura, bere presentzia, bere gozotasuna, bere maitasuna, mundu honetan erromes bezala gabiltzan bitartean. Eta egin izan orain gure eskatzen. Jauna Andre Mariaren zelebratzea, ospatzea, itxaropenez eta pozez betetzen gaitu. Egin gaitzazu poz eta itxaropen horren testigu. Eskarri zaiogun jaunari.
sufrimenduak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santua bereziki Santo Mariezu, Pilar Usabiaga, Juan Cruz Mugertza eta Agirre familiko hildakoak. Hauek bere gaita hartu eta handik gure alde egin dezaten eskatzen jaunari.
peccato